hemen zikloa, eta beraiek ere Bergaran karlistaldiei buruz prestatu zuten, baina azkenean izan ziren 3 hitzalditatik 2 errepikatu genituen. Eta pentsatu denen, zergatik ez du egiten ziklo bat balitz bezala, ziklo bat Elgoibar eta Bergara artean antolatua, eta 6 hitzaldi ezberri, independiente beren artean, 3 Bergaran, 3 Elgoibar. Bueno, Bergarakoak egin zituzten, arrakasta mundiala, 60 lagun gaindi horre hitzaldi bakoitzean eta gaur hasten dugu Elgoibarkoak. Mito eta historiaren arteko urnasietan eman digu izenburua. Mitoak 2 adiera izan ditzake, alde batetik egon daiteke mitologia, euskal mitologia adibidez, edo horri buruz Bergaran aritu zen Juan Ignacio Artxuaga, edo aintzinako Jainko eta Jainkosak, horri buruz Luis Mari Zaldua, lehenbiziko hitzaldian. Luis Mari Zaldua euskaltzaina, hemen ere ezaguna du, eta erromatar garaiko aldaretan agertzen diren izenak oinarri hartuz, horri buruz egin zuen hitzaldi bat, oso derra. Eta orain mitoaren beste adierari helduko diogu, ez? Mito bat uste batu bat dena, baina ikertzen hasi ezkero, gutienez zalantza sartzen dena, edo pentsatzen dugu, uste hau erdi uste, ez? Eta lehenbiziko hitzaldia da deitu dugu, eta neurri etorri zaigu, nahiz eta hasian Ibon edizio zikloa prestatzen ari ginelaikan, ezkenekien hau gertatuko zen, baina justu aurten dira 1000 urte Gipuzkoako lehen aipamen bat dagoenetik. 1025 urteko doaintza bat, noble batek egiten dio noble batek egiten du doaintza bat, Ipuzkoa, YPUSCOA, noski hori Gipuzkoa, horren onduan Gipuzkoa dago, eliza bat bere lurraldeekin eta San Juan de la Peñako monastegiari, Huescako monastegi bat, joakatik urbildu. Ezagutzeko aukera bauzua, probestu, merezit. Eta 1000 urte betetzen dira, kontua da, dokumentazioa, Gipuzkoako dokumentazio garai hartako oso sopo urri da. Ez Gipuzkoa bakarrik, guk Gipuzkoako nafar gazteluak esan dugu, baina hori edatu dezakegu, Gipuzko bakatu, Kantauri isurki oso, Bizkaian ere ez dago gehiago, eta Nafarro iparraldean ere Kantauriar isuria bastandik leitzara, edo nahi bada mendialde guztian, Pirinioa barne, horreaga saldu, hori bai, hori gune importantea da, bere kaltzada eta gero Jondoni Jakue bidea izan dena, eta ekologia eta hori buruz, baina oian eta mendi lurralde eskualde zabal horri buruz ere deus guti dago. Orduan, hemen momentu hortan, doaintza hori egiten den momentuan, Iruñako erresumaren baitan egiten da, baina esan bezala, oso berri guti dago, dokumentazioari buruz oso pobrea da, dakiguna, eta askotan dugu, ea dakiguna zuzen dagoen, ez? Eta 2 lagun hauek oso, nik uste dut, proposamen polite dutela, ez? Hartu dituzte, de barroko 2 gaztelu, aipatzen diren 2 gaztelu, eta horien azterketa egiten dute, alde batetik, azterketa historiografikoa, artxibo lana, dokumentazioetan eta ez datorren, eta bestetik arkeologikoa, kat arkeologikoen ondoren, indusketa arkeologikoen ondoren, eta emaitza arkeometrikoak ikusi zer ematen duen, eta hori garaiko historian edo gertakarietan nola txertatzen den, nola ezkontzen den. Eta pentsatzen dugu, bide polita izan daitekeela, iluntasun horretan, ilun auzo horretan, argi-piragantzuntza batzuk sartzeko, inguru honi buruz. Inguru honetako lurraldei buruz, ez? Eta, izan daiteke gazteluak aipatzen diren, maiz aipatzen diren gazteluak, ez? Gipuzkoan, Ausa gaztelu, Zaldiri gainean, horre Aralarren, Leaburu gaztelu, Tolosaldean, Beloaga, Oiartzun errenteria artean. Eta, hor sortu daitezkeen galderak, ea erantzuterik badauen, alde batetik, ea
Zer dauz, 14. mendean adibidez, ja, dokumentazioan ugariago dira aipamenak eta ordurako ja, egun urte pasaba dira Gipuzkoa gaztelaren behinpe dagoen. Orduan, sortzen den galderetako bat da hori. Egiaz, Gipuzkoan, Nafarroaren erresuma barnean dagoen garaikoan diren, ala ondoren, ja, Kastilaren mente dauden garaikoak, eta gero baita gazteluaren zer nolakotasuna, ez da funtzio zeukaten. Ziren gaztelu gotortuak, defentsa funtzioekin eta tenente baten esku, Nafarroako lehenik Iruñako erresuma ondoren, Nafarroako erresuman ohituratzen bezala, eta gizue gazteluak gauden zirela ez ziren noble batenak, baizik eta kudeatzen zituela nahi bada noble batek, baina funtzionario batek, nolabait esateko, eta erresumarenak ziren, ez nolabait esateko publikoak ziren. Ea hori betetzen den, ala ez, bizilekuak ziren, zer egote ziren. Eta hemen guki elosu bakarrik partu du izenburuan oso luze zize egiteko, baina Ander eta Andoni beren hurbiletik dauden bi gaztelu, Debarroko bi gazteluren azterketa egin dute. Andoni Larrañaga, historia ikasketak eginak, berriki erretreta hartu, eta erretreta hartu bezen laster bere pasibari, historiari heldu dio, eta lan hau egin du, baina lan berriak egiten ari da. Eta bestea, hau ezagunago. Ander Rasti, txututzen baiz hau egoilartarra, ingeniaria, kulturzabalea amorratua bera ere, eta, bueno, berak esango du, berak egin duen bakarra Euskarri informatikoarekin Andoni laguntza izan dela. Ezagutzen dugu, bueno, hori ere ez da guti, lan hori ere ez da guti, baina ezagutzen dugu badakigu Ander mutiko apala dela, eta hori baino gehiago ere egin zuen. Bueno, besterik ez dian, aurrera. Eskerrik asko, Jon, eskerrik asko Ilunberri eta etorri zareten guztioi, atzalde guzkitzu hau, bueno, kulturari eskaintzearen. Jonek esan duen bezala, hau da zerrenda famatua, zehazki Jonek aipatu du, bi gaztelua argituko ditugula, bi gaztelui buruz, bi aipamen argituko ditugu, bai? Nola bilen, bai? Elosu, barkatu, bai? Elusu eta Aizorrozian. Hau da zerrenda famatua, pizkat gaia irakurri baduzue, hau da alde guztietan agertzen den zerrenda, eta ikus dezagun lehenengo mitoa eta historia, bai? Euskaltzaindiako, hau da, hiztegi bat, honekin gelditzen gara, errealitatean inongo oinarririk ez duen uste edo ideia, mito bezala, mito definizio bezala. Eta historia esango genuke, danok esango genukena, gizadiaren iraganaldiko gertaerak aztertzen dituen jakintza. Mito eta historia, hau urna hasietan, hau da aztertuko duguna. Hirieun da berez Elusuko gaztelu eta eliz eta inguruen izena, hau da argazki zaharrenetarikoa, 1914 urte ingurukoa da, gaztelua hor egongo zen. Eta Elusu bat danok entzun dugu, Elusun gaztelu nafar bat egon zen, edo sartzen moduzu interneten topatuko duzue, Kastilak erasotu zuen 1200 urtean, aurreko urtean, irabazi Kastilak Nafarroari kendutako gazteluen zerrendan dago Elusu. Eta hori da danok dakiguna eta danok erortzen duguna. Baina, zinitzen, herrikua izan da, bizkat aztertu nahian, eta joder, ez nabara topatzen ez ebez. Informazio gehixorik oso gutxi. Aipamen hori, arkeologian laulerro eta ezebez. Eta bailaran, guk gure bailaran daukagu Aizorrotz, ez Aizorrotzian, Aizorrotz eskoriatza gainean, eta horri buruz dokumentazio pila badago. Induzketa arkeologikoak, lan asko eginda, informazio asko dago, eta diferentzia ikara errisa zen. Eta hasi nintzen hortik, aber ze topatzen eban Elusuri buruz. Hau, adibide batzuk, hor daukazue Elusu nun dagoen, hau izango zian Nafar erresumako gaztelu guztiak, zerrenda horretan hor daukago Elosu, honetan ere bai, bete egratzen da Elosu, Nafar gazteluen zerrendan. Eta, baz gaitezen, itzaldiak 3 zati dauzka. Lehenengo ipiniko dugu Kastilaren erasoaren kontekstu hori, ze gertatu zen, aurretik eta konkista zertan zer lagun zen. Gero, zer dakigu benetan Elusuko gazteluari buruz, eta gero, proposamen bat egingo dugu, hipotesi bat, beste ikuspuntu bat planteatuko dugu. Orduan, egoera aurreko urteetan hau zen.
Barkatu, hau, frantzesez dago dana, baina eske frantzesez Wikipedian sartzen bazue hitz horiek goian dena bar, sekulako informazio pila dago, eta nahiko zuzen, eta mapak oso onak dira. Horregatik erabili ditut hauek, beste batzuk baino. Peninsulan zeuden, bost erresuma kristau, Portugal, Leon, Kastela, Nafarroa eta Aragoi, eta behian almohadea, kalifato almohadea. Aurreko mendia, azkenengo 1989 aurreko, 50 urteak, 100 urteak, izango dira, danen kontra burruka baten. El Cid, 100 urte lehenago hil zan mercenario bat, zabilera, edo zeinenekin, edo zeinen kontra. Hau berdina zan. Berdin jakuen zeinekin burrukatu. Pentsau, mende honetan, 12. mendea bukaeran, kruzada hitzaia zabaltzen dago. Ekialde hurbilea, gaur egun bezala, eurra zaban, bederatzi gurutza da egon zian, Europatik junda leku santuak esertzera, eta zela Europako leku bakarra zan penintzula non Arabia o musulmanak zeren, hemen ere kruzada txiki batzuk egon zian. 1912 Navas de Tolosa hori, 12 urte beranduago, kruzada bezala etorri zian Europa guztitxik gerlariak. Orduan, aurreko urtetan zepa zeuzan. Ikusten duzue gutxi gora bera, erasoak, kontraerasoak, Nafarrak, Gaztelakoak, alde guztietatik egurra. Baina 1177an erabakitzen dute, nolabait pake pizka lortzen dugun. Eta Ingalaterrako erregeari eskatzen diote arbitro lanak egiteko. Bialtzen dituzte ordezkariak, bakoitzak azaltzen ditu bere planteamentuak, eta erregeak esaten du. Errioxa, Bureba, Araba zati bat eta Bizkai zati bat Durangaldeak enduta Gaztelaren dako. Eta beste guztia Nafarroaren dako. Ez errege bat eta ez beste itxakue gustatzen geixegi, baina azkenean baietz esaten dute. Eta sinatzen dute tratados de Cazola. Soriako herri batzuk, herri bat, baina, gelditzu gero, Cazola, gero ipatuko dugu berriro. Bakatu Andoni, baina gainontzeko guztia esaten duzunean, gainontzeko guztia esaten duzu bure bat hori Gaztelara pasatzen dira, eta gainontzeko guztia zera, gorriz ikusten dana? Bai, gorriz ikusten dana, Nafarroa. Berez Nafarroa zan. Hor daude urte batzuk pakian, eta 1185an beste krisis txiki bat dago, hemen, Alarkoz ikusten duzue, Toledo azpitza zan, Toledo zan kapitala, Kastilako erregia Alarkozen gaztelu bat egiten dagola, etortzen dira lehenago almohadeak eta aurrean jartzen zaie. Eta ikusten ditu asko direla, eta laguntza eskatzen du Leon eta Nafarrako erregei. Honek, beraien ejerzituak batzen dituzte eta badoeaz laguntzera. Ze pasatzen da bitxartian? Kastilako ez du, aurrera. Eta arazo egiten du, eta enbaten dute sekulakua. Eta galtzen du batalla, atzera egiten du, eta Leonek eta Nafarroak bi ejerzitoekin bidera beru zoiestenak ze egiten dute. Garai hartan ze ingo zuten. Gaztila erasotu. Horako txea esan garai hartako joderia. Orduan, Gaztila erasotu, baina mina handi egin gabe, Gaztilak lortzen du poliki Aragoikin pakia egin, Leoi erasotu, hau erasotu pakia egin, baina asarretzen da Nafarroakin, eta urte honetan, tratados de Calatayud, Aragoikin itun bat egiten dute Nafarroa konkistatu eta banatzeko, gutxi gora bera lerro ontatik. Aragoik eraso egiten du, Burgi, Aibar eta Ronkal erasotzen ditu, eta Gaztelak erasotzen ditu eta lortzen ditu hemen Inzura eta hemen Miranga de Arga. Eta lagatzen du ejerzito zati bat, beraik ipintzen dira hor. Hilabete batzuk beranduago, pakea lortzen du Nafarroak, batekin eta bestekin, eta guztia gelditzen da hor geldik. Askotan esan dut Nafarroa eta Gaztela, baina batzutan ziren bi erresuma, hor esaban, erresuma feudalak ziren, erregiak ziren eintzen zutenak. Eta erregiak askotan ziren familia. Sancho Azkarra, gure protagonista historia honetan, eta Alfonso Zortzigarrena lehengusuak ziren. Beraien gurasuak ziren anai-arrebak alde bizetatik. Bere haitxa Antxo zan
Blankaren arreba eta Kastilako bisak ere anai arrebak ziren, zero nahaztuta zeren. Eta gainera hemen pasatzen da, tarte honetan sartzen direla beste bi hauek. Santxoren arrebarekin, berengelakin eskontzen da Ricardo Corazón de León. Eta honen arreba, Leonor de Plantagenet, Akitania eta Gaskuñako Leonor, eskontzen da Alfonso Zortzigarrenakin. Orduan hemen beste lotura bat egiten dute. Normala zan, Santxa bi honek ziren Leongo errege baten seme-alabak. Nazketak horrela esaten zian. Hau da, Europa orduko mapa baten zertuta, ikusitza, eta gure interesatzen zaigun hau da. Ordu zan, Anjutarren imperioa, Frantzia eta Ingalaterra dana zan bat, familia batena, eta interesatzen jakuna demen Gaskuña eta Akitania daudela. Bere garrantzia dauke, Leonorrenak zirelako paperan gainean. Ikus dezagun hemen zela gauden. Egoeria 1189 urte hasieran da. Justo lortu du Nafarroak Aragoikin pakea egitea. Gaztelakin haserre dago, gerra batian. Iparraldian dauka Ricardo Corazón de León, bere arrebaren ordez kudeatzen duena iparraldia, haserre dauka zatik eskontzaren dote bezala eskaini zion Don Ibane Garazi, baina ez dio eman ondiukan. Jodan, Ricardo Corazón de León haserre dago, Sancho zazpigarrenakin. Aitzasantu ere haserre dauka, zatik arabiekin normalian aparrak epelak dia, ero pakiak egiteko zeikuak. Dauke horako itun moduko bat, ez gara elkarri erasotuko. Orduan danak haserre dauzka. Eta urte hasieran erabakitzen du, 1189 urte hasieran, errege Nafarrak erabakitzen du laguntza eske noia. Eta nora doia laguntza eske. Para bengana. Ez doka besterik. Beste herrialde guztiak Arabiei peninsulan lurra janala, handiagoak eta indartzegoak egiten, eta berak ezin du ja. Behekaldetik Kastilak eta Aragoik bidea itxi diote. Ezin da hasi. Beste guztiak beste guztiak indartzen diren bere txikiagoa egiten da. Orduan, joten da laguntza eske ona. Irtetzen da 1189ko otsailean. Kronograma hemen garrantzitsua, otsailean irtetzen da. Segurazki oraindik ezekisen, urtarrilean hango kalifa hil egin zela. Segurazki ezekisen onduken. Baina, bidean entaratuko zen, bera helduta. Zetara juntzan, batzuk esaten dute, honen alaba zen zaida batekin eskontzera. Batzuk alaba diote. Beste batzuk, basekisen hau hilzala eta bere ordezkoakin itun bat egitea. Ero ezekisen orain hilda zegoela eta honen ituna berrestera laguntza bila. Kontua da, han zegoela Ricardo Corazón de León hil egiten da. Beste gerra baten Europan hil egiten da. Orduan, ondorioak. Berengelarekin ez euken seme-alabarik. Santxoren arreba alargun gelditzen da, eta punto. Baina alde honetan badaude eraginak. Hau hiltzerakuan, honek kudeatze zitsuan, bere arrebaren lurrak Gaskuña eta Akitanian. Eta Alfonso Kastilako esaten du, lur neria dira, neri dagozkit. Nere emaztaren ardia, berez neriak dira. Ze pasatzak guzaba da esatia, ezin da jun hori eta esan, hemen nago. Eta hau da nere emaztia eta danok hemen egitera. Ez dauke mugarik. Kastilak eta Gaskuña eta Akitaniak orduan ze egiten du, ze planeatzen du. Erasotu. Araba gainditu, Gipuzkoa gainditu eta frantzesak hemen esaten duta. Bordo aldera, 2005, 6 aldera. Lurrez, bide batekin, bere lur horiek imperio kontinental bat egiteko asmoarekin. Ze dauka traban, Araba eta Gipuzkoa, Nafarroa. Nafarroa dauka traban. Eta maiatzean erasotu egiten du. Gaztelakoak askar ejerzito bat erekitzen du, eta andoia.
Hau da, neuk egindako mapa bat garai hartakoa. Hemen dago Kastilla, Marra gorri honen eskerretara, Gaskuña, Bastarraretan eta beste guztia Nafarroa da. Lehen aipatu ditugu Miranda Darga eta Intzura, Gaztillak menperatutakoak, han zeuden hondikan gaztelakoak, eta Iruña eta Durango bakarrik pizkat mapan kokatzearen lekuak, bai? Eta beste guzti honek Kastillaia basetorren aurreko urteetan Logroño, Navarrete, Pancorbo, Miranda, Ebro, Barenes honek gotortzen, indartzen. Miranda Ebro zubi berri bat intzaban Ebro ibaiaren gainean, sosotarako izango zen. Oina monastegiari ez dakiz doaintzak eman sotzan. Oinan errege nafarren hilobiak daude. Horreko ikusgarritza, ez basatea jun, merezi dau. Eta erasotzen du, eta heltzen gara gure zerrendetara. Dauzkagun zerrendak dira bakarrik Nafarroakoak. Erregia, Kastillakoak. Nafarroako erregia 2 urte eta piko pasatuko ditu Afrikan. Ez dago, Nafarroako dokumentazioetan ez dago inungo arrastorik za pasatu zan urteietan. Ez hauan. Eta ez hauan inok idazteko. Zatek, erregia juntzan bere korte guztiarekin. Bintzate ambizenekin. Eta hemen esan eritxun, nipitxen. Orduan, iturri guztiak dauzkagu Kastillakoak, irabazlienak. Baina, oraindik esan politika kutsu hori zeukan, idazten zen, alzan bezala eta orduan zegoen jakintzekin. Orduan, lehen zerrenda, 1226 anonimoa da. Itzuli da, eta hau da, beltzez dira, zerrendagoetan agertzen dien Nafarroa ikendutako lurrak. Hau da lurralde bat, Gipuzkoa, eta beste guztiak, hemen ikusten baduzue H eta T da, hiria eta tenentzia. Eta eserrez badago da, ero hiria, ero esebez. Duan dauzkagu, behin aipatzearen Gipuzkoa osotosunean, hiria eta tenentzia, erdikituko tenentzia, nahiz eta lehen Jonek pizkat esan duen Gasteiz, Trebiño, Donosti eta Izorrotz, Eskoriatzan. Hori da tenentziak. Eta gero, leku bezala aipatuta dena, Arganzon hiria sana, Santa Cruz de Campezo, Arluzea, Iruña Beleia, Victoria Beteren, zerrendan ikusi duzu Victoria Beteren zan, Marañón, eta San Vicente, gorriz ipinio zalantzaskuak, San Vicente son sierra ipiniko dugu. Bigarren zerrenda, tenentiak. Tenenteak, Kastillan ezeren, zeren Nafarroan, Nafarroako erresumako figura batzuk zian, Jonek esan duen bezala, erregearen ordezko batzuk, lurralde bat, gaztelu bat, hiri bat, inguru bat, kudeatzeko. Zan goi funtzionario bat izango zen, haure esan beria, erregian ordez kudeatzen zen inguru haura. Hau da, Alaizako, Arabako lautadan, Alaizako elizan agertu ziren fresko batzuk, eta esaten dute 12. mendekoak direla. Zalantzak daude, ez daude guzti ziur, baina 12. mendekoak direla. Hau izango zen, orduko, ikusten duzu, gaztelu txiki bat, 5 lagun, gaztelutxo bat defendatzen, eta erasotzen dute alde guztietatik. Tenenteak horiek zian. Errege Nafarrak ematen mazotzen gaztelu bat, leku bat, zeintzeko tenente bati, Kastillakin frontera onduan, han gaztuak zeuzkan, antolakuntza, lan asko, ordainketa asko, eta batzutan emote zeman, tenentia bikoitza, bat mugan eta beste bat Nafarroa erdialdean. Baten sarrerekin bestia konpensatzeko. Bigarren zerrenda, eta bigarren zerrenda dauzka bi berzeino. Errada, Rodrigo Jiménez de Errada. Errada berez Nafarroan dago, baina honekin zeban berez bizitza guztia Kastelako erregearen menpe, Kastelako erregearen lanian. 1212ko Navas de Tolosako batailan han egongo da, Burrukan, obispo izanaren, Toledoko obispo izanaren, han dago, espatarekin, gurutzarekin, moruen kontra. Orduan, honen zerrendaia jantziagoa da, hemen dauzkau Gipuzkoa, Araba, ibida da, ayuda errekako arroa, Trebiño, kondado de Trebiño izango zana. Eta gero, lehen aipatu dituguna Gasteiz, Trebiño, Donostia, Izorrotz, Portilla hau, Zaitegi, hemen dagona, eta gero beste hauek, Arluzea, Iruña Beleia berriro, Marañón berriro, San Vicente, kasu honetan San Vicente de Arana dala dirudi, lehen esan dugu Sonsierra, oin badirudi Arana dela, Marañón, Aizorrotzia, lehenengo aldiz agertzen hemen Aizorrotzia, beste mito bat, Aizorrotzia, elusu eta Aizorrotzia. Aizorrotzok daukago, hemen daukago Aizorrotzia,
Hondarribia agertzen da lehenengo aldiz, Beloaga, Oiartzunen dagona, Ausa, Gaztelu eta Ataun, Alda Baltzizketa, Zaldibi bitxartian daudenak, eta Irurita, hemen Sakanan. Baina, dago beste autore honen, obispo honen historiatik, gero, Menendez Pidalek, 1906an, Euskaltzaina zenak, egingo du, liburuan zeuden eskuz idatzita. Honek egin zuen, imprentako letretara ipini, eta itzuli, zateko orduratakoak latina zeren. Honek itzuli egiten du. Eta hemen agertzen dira, desberdintasunak agertzen hasten dira. Dana berdin doia, baina Aizorrotz ez da agertzen. Eta hemen beste kaldian, Hondarribia ez da agertzen, eta agertzen dira, Aies, Zeres eta Lucena. Eta esaten duzu, Andaluzian gaude, ala, nondik sartu di izen, inok ez ditu inun kokatzen. Bueno, daude zerrendan, hor gelditzu dira. Hau da, Menendez Pidal eta Aizorrotzian aipatzen du, eta Aies, Zeres eta Lucena. Eta irradietan Irurita eta San Vicente, eta hor da bere zerrendan. Eta azkenengo datuak daude, 1904 Alfonso Zortzigena Kastilako Ilsorian dago, ez dakiz gaixotasun hartzen duen, usten du hilin bia dela, eta bere kontzientziakin oso gustora ez egoen, egindakoagatik, eta esaten du, bueno, salbatzen banaiz, bueltatuko dizkiot Nafarroako erregeari honedanak. Epa, parkatu. Hemen agertzen diena, Buradon, Antoniana, Santa Cruz, Campezo, Atauri esaten duenek, Portilla de Corres, hemen dagona, Toro eta Puñikastro ero Alcázar. Leku geixo agertu zaizkigu zerrenda honetan. Bueno, zerrenda honetan oso batzuk argitxu behar dira. Pakea egiten dute, erasotzen du Gaztelakoak, Portilla inguratzen du, ez du garaitzen, Trebiño inguratzen du, ez du garaitzen, Gasteiz inguratzen du, ez du garaitzen. Esan daiteke, Nafar defensa sistemak funtzionatu duela, ejerzitua Kastilakoa hor gelditzu da, ezin ditzu horrek hartu, falta da bigarren partia. Nafarroko erregia jutia beste ejertzito batekin, borrukara. Afrikan dago. Ez da heltzen laguntzarik, eta azkenian Gasteizek amore ematen du, traizio kontuak eta bukaerako lagako ditugu denporia badago, ez dago hortaz ezer, pakea egiten dutenean, zatik azkenean pakea egiten dute, zela, bat ezokan nintzura eta bestiak Trebiño, elkartrukatu egiten dituzte. Portilla eta Mirandakin berdin. Miranda bueltatzen dio errege Nafarrari, eta errege Nafarra hartzen du Portilla, Kastilako endako. San Vicente de Arana eta Sonsierra zalantzak daude batetean ala bisak. Ezin da jakin. Ataun eta Aurekin berdin. Zalantzak daude, agian leku bisak dira. Zatik, batzutan ertzen da, atabit irakurrita. Osa, idatzita. Zer da atabit? Atauri? Ataun? Ez da erreza batzutan zertzia. Eta Aizorrotziekin dago sekulako nahazmena. Ez da existitzen gaur egun olako toponimo bat. Orduan, danerako batzuk esaten dute dela Orzoroz, Nafarroan dagoen Zubiete inguruan. Beste batzuk, Mendikute, Albizturren. Hau ja da, letraka marinera. Aizorrotz, esaten dute, Aizorrotz peña afilada. Peña afilada hori eramaten dute Monte Agudo. Eta Monte Agudo hori eramaten dute Mendikutera. Zeto, batzuk ez da, eta bezala, baina eske gainerako dago Aizurtza ero antzerako izena duen errekatxo bat. Orduan hori da Aizorrotzia. Argumento bezala pixka flojua, baina bueno, hor da biltza. Beste Orzorro bat dago hemen, Altsasu inguruan, Zaldieranen dago Pikarroz, beste batzuk esaten dute Arrasate dala, eta beste batzuk dala Debagoiena guztia, Baiara guztia. Bai? Hau argitzuko dugu. Hau argitzeko gauza izan gerala usten dut. Eta behin Araba hartuta, Gipuzkoara dator, Kastilako erregia. Gipuzkoa hori izan. Figura arraro esan barra, baina hori izan Gipuzkoa Kastilak erasotzen duenien. Honek dira, aipatzen diren lekuak eta aipamena zeurtetakoa dan.
Euskaltzaindiako etara berri duen liburu batetik hartuta. Jonek esan duen bezala, Ipuzkoa agertzen da hemen Altzo, Olazabaleko donazio bat, hemen zauen dagoen monastegi baten, 1025. Hor agertzen lehenengo aldiz Ipuzkoa. Datuak oso urriak dira. Danera daude, 81 dokumentu bakarrik, 1000 eta 1200 artean, Gipuzkoari buruz edozein informazio mota ematen duena. Bakarrik 81 idatzi. Oso gutxi dago. Orduan, apoiatzen da historia, filologia, arkeologia, alden zer guztietan informazioa lortzeko. Hemen daude leku izen batzuk eta lurralde batzuk. Areria, Ozkue, Berastegi, Errezil, Iraurgi, Saiatz eta Itziar. Honek ziren ja bailarak. Hau ezagutzen dugu ja, ez? Hau da gaur egungo Gipuzkoa. Gorrixa zan berez Gipuzkoa zana. Dana zan Nafarroa, 1189. Dana da Nafarroa. Baina Gipuzkoa hau bakarrik. Honek zian Hernani eta Oiartzungo bailarak. Tierras edo bailas agertzen dokumentazioan. Hau da, gaur egun Baztan izatea bezala. Baztan udalerri bakarra da, baina dauzka 12 herriro dauzka barruan. 15. Herri bakoitza gero dauzka bere auzuak eta auzuik beraien auzuneak gainera. Olako zerbait izango zen, izango dira lurralde hauek. Hernani eta Oiartzun, eta hemen daukagun alde honetan daukagu Astigarribia gaina agertzen da, behin berriz agertzen da dokumentazio garaiko hartan, Intergipuzkoa et Bizkaia zito. Osea, ez da bata eta ez bestia dago, Bizkaia eta Gipuzkoa tartian. Eta beste leku guzti hauek, hemen, Oñati, Lehintz Bailara, Bergara, izango zana gaur egungo Elgeta, Bergara, Antzola, eta ja behek aldia, Markina. Ni baino beto dakizu ezuek, Villanueva, gero ipatuko dugu. Hau gainera, ez da kasualitatea, hemen elkartzen di hiru gauza, hemen egiten da Bizkaieraz, hemen egiten da Gipuzkeraz, eta hor egiten da Goi Nafarreraz. Hau da Kalaurrako obispatua, garai hartan, hau da Iruñako obispatua, eta hau da Baionako obispatua. Eta hemen daude egon ziren Kairistioak, Barduluak eta Baskoiak. Gaur egun muga honek galduta dare, edo ez dakit hemen esaten duzuen, guk Bergaran batzutan lagun bati, ezagun bati buruz hitz egiten bagabiltza, Tolosaldeko erotan, ez da, baina hori Giputxa da. Ez dakizuk hemen erabiltzen duzuen eskuitiarri buruz, baina hori Giputxa da, gu ez gara gila bezala. Bai baina zerbait gelditu jaku. Honen gainean, daukagu beste mapa hau da Kromletxak, nun agertu diran. Konturatzen basate, bakarrik Baskoien aldian. Kromletxak dira, Arrizko biribiloiek, azken Kristo aurreko 1000 urtean egindako monumento funerario batzuk. Hau ez da guztiz zuzena, gaur egun, zatik, bai Aralarren eta bai Oizaldien agertu dira pare bat Kromletx leku bakoitzean. Baina, indela gutxi arte, ematen jose kasualidade ez. Jente desberdina zegoen, kultura desberdinekin bakoitzak bere oitzurekin. Ziur gaudela, zerrenda Nafar gazteluak egon zirela, dira Aizorrotz, Ataun, Ausa, Beloaga, Hondarribi eta Tolosa. Bakarrik leku horretan gaude ziur egon zirela erresumaren defentsarako Nafar gazteluak. Baina, hartzen badugu arkeologia eta beste zer batzuk, agertzen zaizku erdiarokuak beste lehen 6 euskagun, beste 5 gaztelu. Arrasate, Elosu, San Adrian, Gaztelu Berri eta Mendikute. Ez daude zerrendan, baina bai dira erdiarokoak. Garai hartan, kalkulatzen da, estimatu dute historialariek 18.000 bat lagun biziko zirela Gipuzkoan. Gaur egungo Gipuzkoako eremu honetan. Eta oso populazio pisukua, Debagoienan, hori erdian, Donostia kostalde horretan, eta Getari zarautzen ere gehitxua, eta beste guztian apenas jenderik. Osea, oso jende gutxi bizizan hemen. Orduan, konturatu guzinetan orain arte, Elusu bakarrik epatu dugula mapa honetan. Ez da egertu Elusu orain arte. Orduan, nuntik agertu da Elusu gure zerrendan. Ikus dezagon.
hau da Jimenez de Radaren irudi bat, hau da bere historia famatu, de Rebus Hispaniae, bueno, izena oso luzia da, Rebus Hispaniae liburua, hau da, ikusten duzue, latinez idatzita, letra doktoria, kopista profesional batek eginda, doktoria, hemen dago zuen latinez, hemen hori latinez baina zertuta, imprentako letrata ipinitza eta hemen gazteleraz, bai? Hemen dago izen zerrenda guztia, hemen dago. Bueltatu gaitezen, konturatu zeta hemen oso ondo dago eta hemen agertzen jako, eta izu, ze, bai? Hemen daukagu zerrenda, San Sebastiani, Fonterrapidum, ondari, Beloagam, Zegitategi, Asluzea, Aizorroziam, eta hor? Ze daukagu hor? Glosa bat, hori da glosa bat. Tekstuan dagoen zerbait, alboan idazten dana tekstu argitzeko. Horako baten agertu ziren euskarazko lehenengo hitza Samilen delako goian, hori alde honetan. Baina begira, hemen daukagu Beloagam idatzita letra mota berdinakin, mia txikixo hemen astuen jako kopistari zerrendan sartze eta gero sartu dugu. Hor dago. Baina gero, Asluzea onduan daukagu marra eta punto. Eta Aizorrozian onduan daukagu punto eta marra. Eta albuan, idatzita dagoen testuan agertzen jaku. Punto eta marra. Eta hemen marra eta punto. Marra eta punto, Asluzea. Eta hemen zeipintzen du, aiz luzea. Eta Aizorrozia hemen zeipintzen du, aiz zorrotz. Bai? Hemen dago kopista baten hankasartzia. Hau da, honek ondo idatzi zuen, baina hurrengo kopistak, orduan eskuz idazte zen, eta zen sekulako lana. Kopista, monje profesional batzuk, orduan, hurrengo kopista batek, zerrenda honetan ez dago, baina hau ikusten du, esaten du, astuin jako, sartu ingot, eta sartzen du hemen jarraian, duplika utzen ditu izenak. Eta hemen daukagun daukagu aiz, zorroz eta luzea. Gogoratzen dute, aiez, zerez eta luzen agertu direla Menendez Pidal zerrendan. Kopista batek geizki ulertu zuen eta borroan sartu zitsuan. Horregatik daukagu Aizorrozian. Zatik, idatzi hau da, manuscrito de la Biblioteca Complutense, hau da bere matrikulara asignatura, bai? Bakarra dago. Hemen bakarra dago. Aizorrotz bakarra dago, ez dago Aizorrozian. Eta beste honetan, lehen esan duguna, aiez zerez luzen ageratzen dana, hau da, Biblioteca San Lorenzo del Escorial, hau da kodize, manuscrito, beren asignaturak, desberdinak. Eta hau, beste tekstu bat, aurkitu duena Katedral de Toledon, hemen ere ez da ageratzen. Aizorrozia bakarra dago, ez daude bi. Eta beste honetan ere ez. Hau da, Biblioteca Pública de Córdoba, kodize tal, ez da. Hemen ez da. Badirudi, kopista batek bikoiztu egin zuela Aizorrotzi zen hori, eta haren ondoren liburura kopizatu zutenek, geizki kopizatu zuten. Eta heldu da, gaurdainoa. Horregatik, Aizorrozian da kopista baten akatz bat, Aizorrotz bakarra da, eta astuin behar gara, ez da existitzen. Kopista baten akatz bateatik heldu da gure gana, eta sinistu dugu eta bilasi gara, baina ez da existitzen. Existitzen Aizorrozia? Aizorrotz bai, Aizorrotz. Aizorrotzian bigarren errepikapen hori ez da existitzen. Akatz bada. Eta orduan, eluzu zela erdu jaku hemen. Ez dago bagadago arrasateko hori hemen? Barrasateko baten errauz izan zen. Esteban Garibai Zamaioa, 1571an idatzi zuen konpendio historia, no seke, hau zen fenomeno bat, astokerizak ere zituen, baina garai hartan zen, bere aurretik idatzitako guztia irakurri zuen bat. Eta gero egin zuen, munduko eta Espainiako historia. Eta orduan, Garibaik esaten bazaban, ona zen. Eta horrengo mende guztietan, Garibaik esan dakoa ontzat hartu da. Eta Kastelaren erasoa zela, hau da, pagina, hau da, zela interpretatu zuen Garibaik, esaten du, vamos a ver. Y en la frontera de Álava le dieron el castillo, le dieron los navarros al castellano, le dieron el castillo a Chorroch, del valle de Leniz. Ondo. Y en la frontera de Vizcaya el castillo de Arrasate, que ahora se dice Mondragón. Arrasate ez da inun agertzen. Garibaik interpretatu du, bigarren Aizorrozia hori, ez daki nun ipinit esan du.
Arrasate. Zati, badakian gaztelu bat egon zala Erdiarokua. Arrasate. Eta gero, ondorengo guztiak jarraitu dute hau esaten. Akatz hau jarraitzen. Bai? Eta orain Elosukin. Y en la misma frontera le dieron el castillo de Elosua, que en algunas obras por corrupción de la lengua se lee Ausa, cuyas ruinas se ven hoy en día en la eminentísima montaña suya llamada Elosua, que está en la jurisdicción de la villa de Vergara, llamada en esta sazón Arisnoa. Gaizki, Ausa existitzen da. Zaldibi da Baltzizketa betxartien dago, baina Garebeik ez ekixen. Eta orduan ezin zuen kokatu, orduan zaizazuen, hau Elosua da. Etik Elosuan badare azterna batzuk. Ero entzundonik, ero ikusi ditu eta agian, orduan hau Elosua da. Eta akatzoneatik errepikatuz heldu da gaur daño, eta Elosuan gaztelu bat egon zen. Bueno, zerrenda hartan mintzat ez da gertzen. Kastilako erregiak garaitutako lekuen zerrena ez da agertzen Elosu, da akatz bat beste baten ondoren. Baina, ze pasatzen da, han aztarnak daudela, arkeologia lan txiki batzuk egin dira, eta han egon zan gaztelu bat. Orduan, arkeologia horrek esaten du, bueno, guk gure bilaketa txua egin dugu, Elosu ze dakigu Elosuri buruz. Bueno, Euskaltzaindien lehen aipatu dugun liburu horretan, Gipuzkoako leku izenen liburuan, agertzen da, lehen aipapena, Elosuko agertzen da, 1379. Desde el arroyo de Basarte hasta la sierra de Elosua. Elosua lehenengo aldez aipatuta, Elosua, ez gaztelua. Elosua, toponimua, bai? Guk indugu gure bilaketa txua, eta topo hau 1180an, ustez, tekstu bat esaten, Durango esan hiri bat zan lurralde bat zeukan Fuero de Labradores. Oso gauza bitxi bat, baserritarrendako egindako Nafarrako erregiak emandako foru bat, nola antolatzen ziren, bai? Eta dauka gehigarri bat, eta gehigarri horretan ipintzen du, han otro foro, si el rey de la tierra hubiera llevar hueste a otra tierra, los durangueses hubieran de defender, su tierra, no han de ir a otra tierra fuera más que hasta Ochandiano por una parte y por la otra parte hasta Elosua. No han otro fuero. Eta esatu, ya está, Elosua erratzen da 1180an, kontuz. Gaztelera idatzita dago. Garai hartan latinez idaztezan, ezin da izan. Eta gainera, Durangok eraso bat jasotzen badu, eta Durangarrek defendatu ondoren, etzaiari jarraitzen badiote Elosurainok eta Otxandiarainok, ez duka zentzurik danak Nafarrak ziren garaian. Nafarrek ez zuten erasotuko Durango beri izan da. Zentzua dauka, 2-3 mende geruago, danak Kastila zanian. Eta Nafarrek erasotu eskero, Durangarrek zeuken behartu da zeuden beregi jarritzera Elosurainok eta Otxandiorainok. Baina danak Gaztelaren menpe egonda. Ez Nafarrak izan da. Orduan, ezin dugu kontutan auki aipamen hau. Guk aurkitu dugu bat, sarren hau da, uste dugu, orain arte, 1915an. Bueno, hau letra oso ona da garai arte, hau da beste kopia bat. Hemen esaten du, Askoitz eta Bergarak urtetan dabiltz Elosu inguruko mendietan elkarri ganabak lapurtzen, eta halako baten, bueno, kontuak egin behar ditugu, pakia, hainbeste diru zuen dako, kalte ordenetan, zuretako, guretako, eta han daudenez, erabakitzen dute, herrien arteko mugarriak berriro errepasatzia. Hemen daude zehaztuta. Mapa baten gainen ipintzen baditugu, lehenengo mugarritza dago Urola Ibaien, Arroyo que baja del río de Legazpia, subiendo Bagariu Lexundi, lehenengo mugarritza hemen, bigarrena, donde se juntan los dos arroyos de los Urrosolas, hor dago la bigarrena, eta hirugarrena, esaten du, Mojón Yuso del Castillo de Iriar, hau da lehen aipamena. Papeletan lehen aipamena, hau da. Hor dago gainera, hau da gazteluaren arrastuak, eta hori da, justo, gaur egungo mugarri, 600 urtean, ez da mugarri horrek ez dira ikutu, ez da egon aldaketarik, hor daude. Orduan, idatzizko iturri jota hori da daukaguna. Ze pasau da, pare bat induzketa txiki india, bat oindala 10 urte, beste oindala 21 urte, Elosun. Elosu, lehen ikusi dugu, da mutur txiki bat, lur txiki bat, eta gainean dauka haitz bat, pare bat 2 metro eta erdi ingurukua, pizkat gareiago dagona. Arazoak, arkeologia lan bat egiteko. Jabetza pribatua, hori da, berez arazo hondirik, baina zela txoko bat egin duenan Jabiak, gaztelu hostian, eskabadora batekin dana birrindu du, han
ikerketa arkeologiko bat egite eta hona izatea nekeza da, zatik nahaztuta dare. Ez dago estratigrafia bat, igual erratzen gatzu lehenengo txampon erromatar bat, eta azpixan Napoleonen garaiko txampon bat. Ez dago jakitzerik ipinitxakoak diren, ala berez han horrela zeuden, ero zer. Oso nekeza da. Egin dira bi garbiketa aitz gainean, aitz gain horretan aurkitu dira zulo batzuk, enbor batzuk sartzeko eta eurrezko esi bat ipintzeko gainekaldean, esi bat struktura bat gainean, eta aitza eta zutabe horiek lotzeko arrekamasa moduko batzen arrastuak ere agertu dira, aztertu dituzte, karbono 14 froba egin diote eta ematen du direla 1160 eta 1260 tartekuak. Orduan, ze daukagu? Zati honetan badago, Nafarroaren garaikua da. Zati honetan badago, Gazteleren garaikua da. Ez dago geixo esaterik. Arkeologiak hau ematen du, eta idatzizko iturriek ez dute emoten beste geixo. Orduan nun gaude? Elusuko gaztelua ez dago, Kastilak garitutako 1200 urteko gazteluen zerrenda horretan. Ez dago. Ez da inon aipatzen garai hartan gaztelu bat zegoenik Elosun. Ez da kasu bakarra. Albiztu horren mendikute sekulako gaztelu puska daola, ez da agertzen idatziz inun. Nork, noiz, nundi datorren aurra. Ez da agertu datu bakar bat. Eta induzketak eta egin eta garaiko hartakua da, baina ez dago papeletan inun. Castillo de Iriar hor daukago, aipamena 1215an, orduan pizkatasi begara deduzitzen, logika pizkatera biltzen. Orduan, txikixa da saskibaloi, Gazteluren azalera guztia da saskibaloin kaitxa baten erdixe inguru, txikixa. Hau normala da. Garai honetan, berandutxu, Ogaralar inguruan mugia dagonian Gaztela eta Nafarroa artean, hor Gaztelu batzok egon ziren, eta hauza eta defendatzeko, bisak defendatzeko, 20 soldadu, ipini zitsuan Nafarroako erregiak, datu horri badozko, 20 soldadu, 10 eta 10. Ez dute leku asko biak, Gaztelu ezin da izan oso ondisa. Orzoroz, 8 soldadu, Gorriti 10, Irurita 10, Artajo 10, Lana 6. Oso soldadu gutxi, Gaztelu txikixa zan, Gaztelu txikixa. Ez dago tontro batian, ezagutzen baduzu inguru haura, aizpuru txutu begiratuta, bai, sekulako aldapia dago, baina bertara joten mazate errepidean azpitsi dago, aldapan bera soiaz. Ezagutzen duzu aldapan bera erazu daiteken Gaztelurik? Ez dauka logika, militarri ikuspuntutik ez dauka logikarik. Hiri garrantzitsu bat babesteko dago? Han ez dago hiririk. Bide garrantzitsu bat zeintzeko dago? Espurutxukua ez, han behian dago, urruti, nahiko urruti, baina bai dauka zentzua errepidea, Berriaratik asko itxira doien errepidea zaintzeko. Hau da, Berriara bailara eta Iraurgiko bailarak komunikazio zituen mendiko errepide hori zaintzeko, bidea, errepidea ez bidea, baina han ezauan herririk, Berriara esan existitzen ondukan, eta Iraurgi ere ezauan errizka txiki bat ere, ez zeuden. Eta bai zegoena da, mendiz-mendi, mendigainetatik, zauan, orduan, abeltzaintza zan ekonomiaren sustengua, ero garrantzitsuena, orduan, hasi aizgo espitxik eta kostalderaino bazeren gainetako larretoki batzuk, eta basoan transhumantzia txiki bat, hegoaldetik, iparraldera, kostaldera, txiki bat, Nafarroan bai, Bardeetatik, o Erronkaritik Bardeetara hori handixo ba, baina hemen, txiki bat bazegoela usten da. Orduan, hori zentzeko badauka zentzua. Baina ez da ezagutzen errege batek gaztelu bat egitea behi batzuk zeintzeko. O behien pasua zeintzeko, ero larretoki batzuk zeintzeko, hori ezin da. Hori ez da ezagutzen. Orduan, beste egiten zituen gazteluak beste norbaitxe gara jartan. Hori da, horrengo galdera. Errege batek ez bazitxunin gaztelu haiek, o gaztelu hori zeinekin zeban. Basoan beste ino gara jartan gaztelu egitzen zituen, bai? Nobliek, jauntxo indartzuek. Eta debagoienan, basauan olakorik. Da, horrengo, ez badago, beste zoaz, epideobiaku, bai, gebaratarrak, Bela, historian zehar, Bela, ladron, ero Bergara, bizen eukiduten leinua, oinatiko kondiek esendakoak, han zeuden, ja. Orduan, bederatzi arrazoi emango ditut Gebaratarren
hipotesia eusteko. Bai, bat, 11. mendetik daude Araba eta Bizkaiko zonalde horretan, kokatuta, leinu hori. Bigarrena, García Ramirez, Nafarroako erregeak, 1124 emosotzen orteiko buruari konde titulua. Porque aspalditxo izan ja, tipo, familia potentia. 1124 ez, 1125 urrengo urtean, Frantziako errege batek egiten du instituzio bat, los 12 pares de Francia, ero frantzesez esaten den bezala. Eta Nafarroakak esaten du, ondo iruditzen bat, nipe inbiot. Eta egiten du, armas del ínclito rey de Navarra y sus 12 ricos hombres. Nafarroako erregearen armarria eta bere 12 zaldun handixena, Guevara. Nafarroako 12 gizon aberatz eta garrantzitsuenen artean zauen, ja, 1125an ladron, bela, ero Guevaratarrak. Lehenago ez duzu esan gaztelako erregeak emotetzala... Ez, Nafarroakoa. Gaztele esan bat, gezki esan dut. Nafarroako García Ramirezek, 1124an urte balen emoten duzak konde titulua. Tenenteak dira, ez dut irakurriko zer da, 31 bat herri osan Araban, Gipuzkoan, Bizkaian, tenenteak izendakoa da, ladron ero Guevaratar bat. Ero bela, ladron eta abizen horiek danak dira familia berekoa, bai? Esan dugu, daudela Bizkaia eta, Araba eta Gipuzkoa artean. Hoi edia beren zerak. Arabako lautadan, hau guzti hau kontrolatzen dute, Oñati eta Leintz Bailara, gero beste lugauek hemen Errioxan, Burgosen, Arabako beste leku hobetan eta Nafarroan, eta gero Elizak. Dauzke Eliza pila bat, dundukat mapa hori, hemen. Eliza honedanak beriak zian. Bai? Debagoienan, geixenak. Debagoienatik kanpo, Azpeitzin Zoreazu, Zarautzen Rikuan, Dramari eta Gomezte egin Agieran, San Pedro. 20 Eliza zauzken Gipuzkoan eta 17 Debagoienan. Eta 18 Araban. Aberatzak. Garrantzitsuak. Araba eta Gipuzkoa bitxarteko bide danak kontrolatzen zituzten beraiek, ero beraien aliatuen bitxartez. Gamboa ingurutik, Bizkaira Urkiolatik, Gamboa ingurutik ere bai, Gatzagara, Gipuzko aldea, Debagoienera, Arlaban eta Angutako portutik, Elgeatik, zela zen hau, portu danak kontrolatzen zituzten. Dana, pasabide guztiak beraiek kontrolatuta. Hau bai, Asparrena, Ziordi, Altzazu eta gero Nazional 1 jarraituta, Araiatik, San Adriango tuneletik, danak kontrolatzen zituzten. Ganaduekin harremana, ohikoa zen, ganaduekin harremana eukitzea familia xaundi honek. Nafarroako erregeak ere zeuzkan sekulako behitaldiak, orduan busto ero bakada deitzen jakuen, hasi Aralarren eta kostalderaino, Gipuzkoako kostalderaino. Zeuzkan kortak, gana hauekin juteko, trasumantxe txiki baten, takatakatak jaten, jun, torri, Guevaratarrek ere bai, Guevaratarrak eta erregeko nafarrak sortu zuten elkarrekin San Miguel de Aralarko monastegia. Eta mansotzen behitalde batzuk, beraien monji, beraien mantenurako. Geixo, eta gazteluekin ere harremana zeuken beraiena, Guevaratak sekulako gaztelua zeukaten, lehenengo gerrate karlistan estandara zuten, galdu zuten nien karlistek, zen bat tonelada polbora erabilitza, zeukaten beraien aliatuenak Araban, Larrintzar, Lazarraga, Ordoñana, Okariz, Bikuña, Lezea, Mezaga, Ilarduia, Berganzo eta Zuazoko gazteluak, 14. mendean gazteluekin zeuken harreman horreatik, Leniz Gatzaga eta Gatza kontrolatzeko La Fortaleza izeneko gaztelu eta dorre bat egin zuten, baldin bazatozte Gatzako bide sarretik eta aiagatzen bazate Gatzagara, beti gorriz dagoen semaforo horretan geritzen bazate, frentian ikusten den etxe dotore bat, hori izan. Guevaratarrek hori egin zuten hor, herri guztia kontrolatzeko, eta Gatza kontrolatzeko. San Adrian, ere bai, beraien lurretan zegoen kontrolatzen zuten, eta Izorrotz gaztelua beraien lurretan zegoen, eta tenenteak izendakoak ziren hainbat urtetan.
Orduan, hemen agian daukaguna da, Gebaratarren senyorio bat sortzeko alegina ero orguntz zoian dinamika bat. Nafarroa eta Kastilako beste leku batzutan gertatu zen bezala. Bederatzi arrazoi hauetaz gain, aztertu ezagun, Debagoienan pilatzen dian gauza pila bat. Mendi gainetako belardiak, bai? Besterik gabe hor zeuden. Bidiak, transumantzia bide txiki batzuk. Vale. Euskalkiak. Oñati, Bizkaierako azpi euskalki bada oñatikua, Lehens Bailarakua, Bergaraldekua, hau ez dakidan, Ibarraldekua eta Azuena, Markinaldekua. Megalitoak. Kasulez, eroez, megalito pila bat daukagu muga horietan. Gaztelu toponimoak. Gaztelu toponimoak batzuk esaten dute. Garai hartako gaztelu zer bada. Nafar erresumako gaztelu bada. Kontuz. Gazteluak daude eundakak jasota mikrotoponimoak, eundakak. Hemen dago Arrieta, ez da gitz ezagutzen duzuen, Gipuzkoako gaztelu liburu bat idatzuen batek, esaten du hemen Ermuaranen gaztelu baten azterna daudela. Ez dira aztertu. Elgoi baken dago Ermuaran, ez da gitz exactamente nun. Eta esaten du hor gaztelu baten arrastuak daude. Honedana dauzkagu Debagoienan eta Debabarrenan. San Miguel, guazen Eliza batzuren advokazio ero zeinen izenien eraikita duen Eliza horiek. San Miguel, esan dugu, errege Nafarrak eta Gebaratarrek San Miguel daralak sortu zutela. San Miguelak dauzkagu Gipuzkoan 40 bat, Debarroan 14, Debagoienan 11. Eta horietatik 4 Gebaratarrenak dira. Oñatiko errikua eta arauzkua, Aretxabaletan Bedarretakua eta Bergaran Engosarkua. Horretan, hor dauzkagu kokatuta. San Millan, hau oso kuriosua da. San Millan berez da Antxinako Egilaz herria, Lautadan dagoena, Araban, eta bederatzigarren mendean Simankasko batailaren ondoren, han egon ziren arabatar batzuk, noski, San Millan agertu zanan ez dakit nola, eta irabazi egin zieten arabiei, moruei. Eta gudan San Millan izan zen kanpeoia. Gudan, etorri zen hain arro eta hain txunditu eta pasatutakoarein, beraien Egilaz herriari saiatu zirela izen aldatzen San Millaneatik. Odago, San Millan de San Roman, ero badago ondiukan hor herri bat ingurutan. Eta honek uste da, Lautada pizkat dana labratu zenian eta ezagunien ja lur gehiago orduko agrikulturarekin bizitzeko ezeuenien iparraldenuntz migratu zutela. Eta migratu zuten beraien sinismen, kultura, oitzurekin, danekin. Beti, Gebaratarren lurren barruan, erreza zeuken, inukin burrukanen beharrik. Eta dauzkagu, Bergaran Lamaino inguruan, zauan 1000 bat, Aretxabaletan Arkarazon, zauan 1000 bat, Gatzagako herriko Eliza Undixa San Millan da, Done Miliaga, San Milixauak, esaten dutze berei, San Milixauak, jaisei, eta Aramaizon dago Gatzagan beste bat, kasualidad, Debagoienan haue, eta zizurgilen daukago bat galduta ez dakigula nundik irten. Baina, Gipuzkoan 4 daude eta 3 Debagoienan, eta beste bat Gatzagan. Horren aurreko horrezan esatzen dira argoi barren izen bat, eta txikitza esagot ez dut ikusi... Barkatu, ontsa goiaz. Aiazti urkarekin dago San Miguel bat. Bai, barkatu. Azkar paso dut. Aiaztia urkarekin inguru horretan dago San Miguel bat. Ero gontzan, ez dakit txondukan dagoen. Ez batzutan desagertu itzen dia, ero beste izen bat hartzen dabe, eta nahiz eta papelian jasota gelditzu indala, bostun dut ez dakit nola sale, igual gaur beste izen bat dauka. San Emeterio eta San Zeledonio. Kalahorrako martiri famatu batzuk. Kalahorrako obispatua. Bizkaiera. Karistioak. Gipuzkoan 5 daude, 5 Eliza bakarrik eta 4 Debarroan. Eta bestia martirieta, askoitzin. Zoraluzen San Andres Eusuan, Bergaran, Osintxun eta Uberan, eta Oñatin, San Miguel Elizan, dago relikia bat. Horietako santu baten, gorpuzki bat edo, kapila baten dauke, eta dauken bezala.
Orduan, kasualidad. Konturatu basate, bai Milan eta San Emeterio Zenedonik ekialde, mendebalde marra bat bezala marrazten dute, bai? Urrengoa San Adrian oso kuriosu hau be, hemen Gipuzkoan 4 daude eta 3 Debagoienan. Aramaixon beste bat, Altzaga auzoan eta Partzuergoan, ez da Debagoiena, Partzuergoan daukagu San Adrian ezagutzen dugun Dunela eta hori dana daukana. Eta hemen ere marrazten dute olako elusu gainean dago bat, ezagutzen duzuenok, bat ematzuk ezagutzen duzue, elusu gorla gaineko kantina sarra ezagutu duzuen, haren onduan egon zen San Adrian ermitxia, bai, galduta dago. Bueno, kruzero batero dago, ez dago besterik. Baina, hemen ere marrazten dute ekialde, mendebalde marra bat. Hemen oso gutxi San Adrian eta Gipuzkoan eta isadanak Debagoienan. Santiago, bueno, Santiagoko hilobia ustez Konpostelan agertu zanean, izan zen goduko Europan sekulako buma. Erromesak etortze ziren mundu guztitik. Bueno, Europa guztitik etortze ziren. Eta bide asko zen, sonportekua zen bide ofiziala, gero zauan Horreagakua eta kostaldetik ere bai. Kostaldetik zauan kabotaje moduko saltoka zoiesten bat, gero kostaldeko bidia, Astigarribia horreat izan garrantzitsua, Astigarribian zegoen Debe ibaia zeharkatzeko txalupa ero, horreatik aurra zen erromes bidea, horreatik pasatzen handik erromes bidea, eta emeretzi daude Gipuzkoan eta 6 Debagoienan. 6 Debagoienan hemendik ez pasauta bide nagusirik. Bergeran dauzkago Basalgo eta Uberan, elgetan Azurtza dago Zagarrekatik junda. Plantxiko Zagarrekatik junda. Arrasaten Gezaldibarren Ereñusketa baserri inguruan Santiago ermitxa bat egon zan, egin dute induzketa arkeologikoa eta azpikaldian Aztarna erromatarrek agertu dira. 2, 3, 4 mendekuak. Oso ipagarria. Lehenengo zaban hilerri erromatar bat eta gero Santiago ermitxa bat. Oso kuriosua. Esan duzu bakatu? Arrasaten Gezaldibar auzoan Aramaixora bidian, eskerretara, Ereñusketa baserri onduan. Eta Lehens Gatzagan, Angutan, hemen. Kuriosua hau be. Gero dugu, San Cristobal, ero santu ibiltariak esaten dienak. Hemen 6 daude Gipuzkoa osoan, ibiltariak. Erromesen dako, orduan ermitxak zian ez bakarrik alako santua zeukatena, baizik eta ermitxak danak guztiak zian etapa baten bukaera, ero aterpe, ero babesleku, ero erromesak zeudenean. Erromesak mendebalde ekialde joera dauke. Bertako migrazioak egoa iparra. San Cristobal, Bergaran daukagu, Arrasaten baserri bihurtuta, Etxabretan Larginon, Oñatino Labartan, eta gero Zumagan, Aginagan, Izagana Zabalen desagertuta, eta Aramaixon beste bat Kurtzetan. Kuriosua. Ikusten dugu nola doia zen danak pilatzen. San Martin de Tours, berdin, hau santu ibiltaria, erromesen zeindaria. Hemen duzkogu pila bat, 39 Gipuzkoan 10 Debagoienan. Luze da danak aipatzia, ikusten ditugu nola pilatza jaku zen Bergara parian. Eta erromanikoa. Gipuzkoan daude 28 elizak dauke Aztarna erromanikoak eta 14 erdizak Debarroan daude eta 12 Debagoienan. Hau harrigarria da. Hain leku pobria izan da, eta bide nagusitatik kanpo egon da, zatik basoan bide nagusi bat hemendik, Iter 34 erromatarren bide izan zana, Basturika, Burdigala, Astorgatik Burdeo sasoiena, hau bai, Arabako lautadatik bai, eta bere garaian Santiagoko bidea pasau zan hortik, errege nafar batek erabakizun arte Lizarratik Logroñora bidaltzia. Eta ja, beheka aldetik. Hemendik pasau zan, oraindik musulmanen erasoak ohikoak zirenian, iparralderuntz. Behin musulmanak berutze bultzatu zituztenian, ja, errege nafarrak erabakizuen Iruña, Altsasu, Gasteiztik Junbiarrian erromesen Santiago bidea hegoaldetik pasatzea. Orduan, hau honek bakarri dauka zentzua,
hegoaldetik, Gebaratarren lurraldetik goruz migratu zutenek eramandako artia dela. Artian oso gutxi da, ondala gutxi egon naiz zela dauz, Aguilar de Campo inguruan, eta engida batek esan zuzkun, Aguilar de Campo uste dela 20 kilometroko erradioan, 400 ermitxa dauzkela aztarna romanikoekin. Gipuzkoan dauzkoago eta sortzi. Gipuzkoa esaten da, Ipuzkoa toponimo, lehenengo indala 1000 urte errezuan, Ipu hori, Ipuin, Ipurdi, atzera gelditutako, atzeratutako lurralde bat ote zan. Eta horregatik, eta dukan izen hori. Gainera, izena Gipuzkoak ez dauka zentzurik. Iputz, izen biako zan, da Bizkaikoa zatia bezala. Gipuzkoa, Bizkaikoa. Bai? Igual izena Iputz, Giputz zan hasiera batian. Baina, bilakatu da Gipuzkoara, Gipuzkoakoa. Ostia, nekasa da oskatzeko, Gipuzkoakoa. Giputxa, beste bestetik. Gipuzkoakoa, errepikapema dago. Baina, igual, lurralde atzeratu, pobre hori, pentsau, lehen Jonek esan duen bezala alde honetan kantauri zuri aldea ez zala hain garatua Mediterraneo aldea, baina Mediterraneo aldean zeukaten, garai honetan zeukaten ardaua, zeukaten garixa, zeukaten orixua. Eta kantauri zuri aldean zezauan. Zagarra, harta txikixa, mijo, gara hartako mijo, eta txarri bat noizian behin, eta punto. Pobria zan hau, pobria. Orduan, hainbeste romaniko gotia, eta geixena Debagoienan eta Gebaretaren lurretan, ez da izango kasualitatea, hau be. Bueno, hemen daukagu Elusuko gaztelua, bai? San Adrian, esan duguna, eta orain arte ikusi ditugun guztiak. Goazen aurreratzen. Beste toponimo batzuk. Miaka. Hemen dago tumulo bat eta dago gaztelu. Gaztelu gain trekutzen Antzolan soziedea ezagutzen duzue. Soziedea dago, harripila baten ondoan tumulo bada, gaztelu gain izena, igual gaztelu batzuk dauke izen hori harripila badagolako eta harri horiek tumulo baten dira. Eta ez hain eraikin bat egon zalako. Gaztelu toponimoakin kontu zibili biaga. Eta miaka, meagaz bezala, kostaldian da, pasabide estua, dauka da bere esanaia. Hemen daukagu meaka bat, kasualidad, gaztelu eta tumulo baten onduan. Hemen daukagu beste meaka bat, San Blas auzuan, baserri bat. Hemen daukagu Santa Lutzi, baserri bat ermitxe izan dakua. Hemen daukagu Laudatz, toponimo kuriosua. Daukan zentzu bakarra esaten dutenez da Laudes, otoitz baten hasiera izatetik, eta honek zentzua dauka Laudatzetik San Emeterio eta San Zeledonerako bidea dagoelako ikusten dalako, ja. Eta hemen daukagu Santiago Basalgon, Santiago Lizon, monasterio bide. Eta monasterio ez da gaur egun monasterio ulertzen duguna. Monasterio zian jabetza zibila zeukaten elizak. Edo zein. Jauntxo batek bazukan eliza bat, zan monasterio bat, esan eliza bat. Eliza bat da, jabetza elizaren obispatuarena bada. Zibil batena da, bada, monasterio zan garai hartan. Monasterio bide. Beste eliza batzuk, hemen dare punta ipala. Eta hemen dago San Blasgo gure Amabegina eretikuan elizia, gero kontauku, denporia badago, hemen dauzkagu Santa Lutzi esan duguna, Santa Lariz, Santa Engracia, San Pablo, San Fausto, San Anton Abad, San Juan, San Pelaio, eliza pila bat pilatzen dio, eta baita Angosarko bailaran pilatzen dira gauza pila bat. Eta hemen ze daukagu? Agian hemen daukagu erromes bide bat. Datorrena, lehen komentatu dugu, hemen dagoela San Adrian bat, hau da, igual hau da, Elorrixon, Mendrakaz auzuan.
badaude arrisko hilerri handi horiek, horrek danak ez ziren agertu hor. Han ingurutako ermitxetan aurkitu ziren antzerako hilobiak jaso eta batu eta ipini zituzten gaur egungo dauden nikoen, baina San Adrian da ermitxa hura. Eta han kristautasuna dago ja, zazpigarren mendien ja Bizkaien badago kristautasuna heldu da ara. Elorrizoko Durangaldeko Elorrizo bastarrotara ja badaude eta elizatxo pila badaudean. Garai hartan ja kristauenak. Eta hemen ez horren beste. Orduan agian daukagu hemen peregrinazio bide bat. Bota. Usarragakoa orduan dago. Usarraga, San Juan, Eurabe. Antzolan. Trakutzen onduan dago. Bai. Bide horretan. Da hori antzinakoa da, bai. Bai, agertzen da, 1300 pikoan agertzen da, ja. Bai. Eta hemen agian daukagun hau da. Eluzutik, Gaztelu ondotik pasatzen zirela erromesak, gero Bergarara jisteko hainbat bide, txuizu hemen, diapostiba falta jata? Bai, kago la letxe. Bale. Diapostiba falta jata, gaiz naizen esplikatzeko. Hemen, gaur egun Bergarako autopistako irteera, Hondartzakua, bigarrena. Alto Sornosaldian dagoena, ez iparraldera dagoena. Hor onduan dago Hondartza baserrixa eta Zubizarran dago ondukan. ITV-ra basoia bide onditzik, onduan dago zubi txiki bat. Hondartzako Zubixa. Han zauan, San Adrian. ITV onduan zauan, Santalariz, Santa Alaitz, batzuk esaten duten bezala, Santalariz. Aruzutxoago, aizko egin zauan, Santa Garasi. Zubiate, tanatori sostien dagoen zubitxo baten onduan, bestekaldian zauan, San Pablo. Eta jetxita, muinondoko amabegina eretikoan zeretik, Zubizarra, Zubiberri esate jakona gaur, Zubizarra, bestekaldian dago San Fausto, eta gainekaldian San Antona bat. Orduan, kilometro koma bateko karratu baten dauzkagu 8 ermita. Hemendik Plaentxi aldera bakarra daukagu, Osintxukua. Eta 3-4 kilometrotan bakarra. Eta hemendik eta Arrasateko mugarainok 6 bakarrik dauzkagu. Hemen kilometro baten batuta dauzkagu 8. Eusten dut, Elgoibar guztian 11 dauzkatzuela. Konparatzeko, gure ustez, hau zan pasabide bat. Eta pasabide honen sarrera, pasabide bat, ekialde, mendebalde joera zuena. Orduko kristauen erromezaldiak, Bizkai aldera, kristauak eta lekuak zeren aldera. Eta eluzu zauan bidian. Orduan, ondorio bezala... Erromezaldi horrek ez dakiz erikusirik Santiago. Ez. Direkzioa berdina da, baina hemen esan egon inoiz Santiago bide garrantzitsurik. Berago bai, kostakoa bai, Astigarrabiatik pasatzen zenaz. Zumaixatik... Garai horretan bazegoa. Bai, garai horretan bai. Horregatik, usten duguna da, Elosun Nafarra Erresumaren defentsarako gaztelu bat egon zenaren ustea, hain zabalduta dagoen ustea, hipotesi bat besterik ez da. Eta arkeologiak ez badozku sorpresarik ematen, hipotesi ahula. Hipotesi sendoago dela uste dugu beste hau. Elusuko iriaun gaztelu horren funtzioak, erdiaroko beste gaztelu batzuenak bezala beste hauek zirela. Lur komunaletako larren erabilera zainduta antolatzea, lehena, eta bigarrena, Elusuko bidegurutzea zaintzea, Bergara, Bailara eta Debagoienarako ekialdeko sarrera kontrolatzea. Erromesak izan edo Bailaratik Bailarako bidariak izan bertatik pasatzen zirenak. Gipuzkoatik gure izenik gabeko beste Bailara ontara. Eta 13. mendeetan hori egiteko gai zirenak Debagoienan zuten indarra ikusitza Gebaratarra bakarri ziren. Baina hau ere hipotesi bada, beste ikuspuntu bat. Eta arkeologiak nosbaitzen ematen badigu argitasun gehiago, berak esan dakua. Baina oraingoz, usten dugu Gebaratarren hipotesi zuzena badala. Baina Gebarakue
Nafarren erresuman barruan zeuazen, ez, printzipioz, ez? Bai, baina gauza bat, lehen astuen jata esatia. Gauza bat defensa funtzioa, bai, baina lehen esan dutenean zein dartzuak ziren eta 12 pares de Francia eta kondiak ziren eta ez dut aipatu, tratados de Cazorla horrek esan ditugu nian, 1179 sinatutakoak, tratado internacional. Kastelako erresumak eta Nafarroko erresumak sinatzen duten un tratado internacional. Hor jasota gelditzu zen, Gebaratarrek nahi bazuten Nafarrako erregei laga eta Kastellakoarekin jungo zirela. Hori jasota gelditzu zen tratado internacional baten. Pentsau ze pisu zeukaten garai hartan Gebaratarrak. Garai hartan hemen, Araba, Gipuzkoa, Bizkaian, 3 leinu zeren indartsuak. Gipuzkoan bape eson diokan. Gebaratarrak mugan, Mendozatarrak, pizkat mendebalderagoak, eta López de Haro Otxoatarrak Bizkaian. Horrek ere izango direla, traidoretzat dauzkate, garai hartan horrela esan mundua. Eta batzutan ukizuten seme bat errega batekin eta beste seme bat bestiakin. Ba, espada. Orduan, beste garai batzu zean. Eta gero, azken galdera. Ja galderekin gaude, geixo ez daukat kontatzeko, galderak erantzuti espada. Ez, gero, kuriosidad, ez gero handi 200 urtetara banderiz